Gaurkoan kolaboratzaile bat dugu, Pablo Lasa, beti bezala mindfulness kontuekin. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Ondo. Ongi. Ondo. Zu? Ondo. Ongi ere, bai. Orduan, ikasturte berri bat. Bai, ikasturte berria, taldeak eta osatzen, eta, bueno, ondo hasi. Publizitatea egiten eta gauza hauek. Eta gaur, aurten ezberdina izango da ikastaroa? Bueno, gauza berri batzuk sartu ditut, bai? Ikastaroak normalean beti egiten ditut 8, 10, 11 aste inguru, segun zenbat denbora daukadan, gorriak, egutegiak eta gauza hauek, ez? Hau lehenengo hau izango da 10 astekoa, bi ezaizkit sartzen gabonak baino lehen, eta gabonetan mostea mindfulness ikastaro bat arroio da, ez da ona. Jendeak gabonetan june egiten zaio burua, erosi hartu, asetu eta egitez jan. Eta orduan bat egingo dut, baina gauza berri batzuk egingo ditut aurten, eta dira, bueno, iaz egin dituen erretiro bat egin nuen asteburukoa, baina aurten baita ere gehituko dut erretiro urbano deitzen den. Bueno, moda jartzen ari da, bueno, interesgarria da. Hau da erretiro bat, 8 orduko erretiro bat. Non eguardian ere bazkaltzen dugu, bazkari kontzientea da, eta interesgarria da, intensoa da, ez? Jendea sartzen da eta ateratzen da, bueno, zerbait bizi izan du, txipa aldatu du, konexioak aldatu ditu bere egunerokotasun abiadura honekin, eta, bueno, interesgarria, ea ze gertatzen den. 8 orduan nahiko dira filosofia aldatzeko? Bai, bueno, nahikoa da aldatzeko egun batzuetako. Gero eguneroko abiadura honek harrapatzen gaitu, ez? Baina 8 ordutan zuk nabaritzen duzu, ostras, esaten dut, non bizi naiz, zertan ari naiz, ez? Gero, mindfulnessan meditazioan bezala, mindfulnessa eta meditazioa bat dira, ez? Oso garrantzitsua da egunero, beti meditatu pixka bat, geldiuneak edo eukitzea presente eta hor. Ez da, nik egingo dut erretiro urbano bat eta hemendik 3 hilabetea, bueno, bai, ondo, baina gehiago egin behar da. Egunero pixka bat egin behar da, gurekin pixka bat egon. Eta horregatik da ikastaroa garrantzitsua da, jarraipen bat dagolako hor. Bai, bueno, azkenean ikastaroa, retiro urbanoa da, hartzea eta golpe bat, nijo, hemen nago, eta pixkanaka egunerokotasuna harrapatzen zaitu, behera, eta ez dakit nun zauden, eta beste bat hartzen dut edo, ez? Baina, esaten nizuna, egunero pixka bat meditatzen balin bada, beti da mantentze hori, ez? Bai, egunero meditatzea mantentzea da. Gauzak aldatzeko, sentitzeko, klakak horiek egiteko erretiroa behar dira. Eta, bueno, egun oso bateko intensoa egitea, ondo dago. Asko ze fuerteagoa da, asteburua egitea. Asteburu bat egiten balin baduzu, bueno, horre dauke eragin batzuk, zuregan. Azkena, adibidez duela egun batzuk topatu nuen emakume bat, ekainan egin zuela erretiroa, eta esantzia, erretirotik atero nintzen, urrengo egunean, astelenean, ninduan lantegian nengoen, eta esaten, bion, eze azkar dena, nahi dut gelditu, ez dut nahi, hau. Harremanak ikusten duzu ze gaizki bizi garen. Bueno, denak daukegu asetutan, denak dugu etxeak, kotxeak, janaria, baina sufritzen dugu asko abiadura hontan. Eta orduan, erretiro batean, hain klak egiten dizu, ikusten duzula, ostras, nola bizi naiz. Eta intensoago dago handikan, aste bateko aileak, aste bateko aileen duzu, eta ateratzen zea aste bat eta gero esan ez, bueno, a ber, ze gertatzen da hemen? Ikasturtera apuntatzen den jendea, nabaritzen du aldaketa bat behar duela, edo badago apuntatzen dena gauza berri bat probatzeko eta hor konturatzen da ze ongi etortzen zaidan hau, edo ze... Normalean ikastaro eta etortzen da sufrimendua areagotuta dutenak, normalean. Jende gutxi etortzen, bueno, ere etortzen dira, esatea, zer da hau, pixka bat fama eta entzuten da, eta nahi dut jakin zer den hau, ez nik ere igual yoga egiten dut, edo zerta, hau nahi dut probatu. Baina nik esango luke, 80
sufrimendu punto bat dute, hau da, estresa, ansietatea, edo depresioa, edo ez zabilondo, edo... Orduan, jende, orokorrean denak nabaritzen dute aldaketa bat, baina jende hori gehiago nabaritzen du, behar duelako. Karo, esan behar da ere, mindfulnessa batek esperientziala dela, osea, baten konpromisua eta lana behar du. Orduan, ez duenak lan egiten, zeren etxeko lanak bidaltzen ditugu, ez duenak lan egiten, bueno, ez du gauza handiri nabaritzen. Bai, nabaritzen du hasieran, jo, bakizu, berria, baina hortik 3. aste, 4., 5. eta ja, azten da kale egiten, azten da, eta orduan horiek batzuk esango dute, eske nirekin ez doa hori, ez dakit, bueno. Baina lan egiten duenak konturatzen da beste era batea bizi daitekela. Osea, saldu ziguten moto hori nola bizi garen, ez dauke ezer ikusirik lasaitasunarekin, pozarekin, bizitzarekin, ez. Hori konturatzen da bai. Azkenean zuk iraultza bezala ulertzen duzu, ez? Bai, hori da. Zeren, gehiago ulertzen da, eta batez ere hemen, Euskal Herrian, Nafarroan, Espainian, mindfulnessa berri xamarra da. Estatu Batuetan, Inglaterran liku bezten da, daramate 20-30 urte, bueno, famatua duela 10-15 urte intzanan, ez? Baina, honi etortzen den jendea osasun asuntotik datorrez. Claro, beste batzuk probatzea etortzen dienak, edo beste batzuk probatzea ere, baina nahi du zerbait ez dakit ikusi, eta sartzen dira barriura. Hau da, lan egiten dute, konturatzen dira, hau ez dela bakarrik teknika bat, estrategia bat, hau bizitzeko era bat da, honek aldatzen gaitu. Mindfulnessak egin dezake mundu paketsuago bat. Mundu aldatu dezake mindfulnessa, eta aldatuko dugu. Osea, guk ikasten balin badugu era harmonioso batean bizitzea, paketsu batean errespetatzen bestei, guri errespetatzen, bizitzen balin bagera horrela, daukegun erdia, mundu honek gaur egun kapitalismo hau, globalizazio hau, dakarren erdia pikuta joten da. Osea, guzti hau dago montatuta, erosi, hartu, jun, korri, bestea zanpatu, eta gauz guzti horiek mindfulnessekin desagertu egiten dira. Ez ditugu behar. Orduan, berez mindfulnessa eta etorkizunean nik ziur nago bide hau eramango dula, izango da gizakiarentzat behar du. Osea, inork ez gaitu, ez digu erakusten nola ze harremana dugun gure buruarekin, gure gorputzarekin, ez digu inork erakusten. Hori ez da eskoletan ikasten. Eta mindfulnessa hori datza, eta pentsa ze iraulpena eta duela 2500 urte, plazaratu zen, edo, Buda jauna jaiozatzen lehenago ere gauza egiten ziren, eta gero ere ez. Baina gaur egun jarraitzen du ideia iraultzaule bezala, zeren ez dugu ezer ikasi. Osea, Budak hitz egin zuen sufrimentutaz, eta sufritzen jarraitzen dugu. Eta sufrimendua alde batea usteko edo gainditzeko, mindfulnessak ematen ditu erramientak. Eta da gu ezagutzea gurekin ondo egotea, bakean egotea. Eta horrek ez dauke ezer ikusirik bizigaren gizartearekin, hezkuntzarekin, harremanekin, daukegun guzti hau dago horren kontra, orduan, ekialdean, mendebaldean, batez ere, mundu guztian behar dugu mindfulnessa, eta mindfulnessak aldatuko dugu. Izango da iraultza, oso transversala gainea. Zeren beti ezagutu ditugun irautzak historioan, beti oso vanguardia egon da, oso vertikalak izan dira, oso jerarkikoak izan dira. Eta orduan, mindfulnessa transversala da, denak gara igual, denak gara berdin. Hemen ez dago goian, beran, ez dago nik gehiago dakitzuk ez dakizu, ez, hemen gaude gizakiok, garatzen, ikasten. Zure kasuan nola topatu zinen mindfulnessarekin? Bueno, nik gauza hauekin, hau da, garatze pertsonala gauza hauekin beti ukidut puntu bat, ez?
adibidez, duela 20 urte nik ezakit ezagutuko duzun, Castaneda jaunarekin oso liatuta nengoen, ez? Bizitza bestera batea ikusteko gizakia eta duela, ez dakit, 10-12 urte hasi nintzen meditazioan sartzen, Eta duela 6 urte, esan nuen, bueno, kitxo, osea, hau eguneroko asuntoa da. Eta egunero hartu nuen lana edo garatze edo ideia erabiltzeko moduan mindfulnessarekin eta gauza askorekin. Eta zergaitik sartu nintzen, esan dudan honetatik baita ere gauza bate oso erakargarria iruditu zait beti, eta izan da heriotza. Heriotza hementxe dago, edozein momentuan dago. Eta nik esaten nuen, ni nahi dut pakean hil. Eta pakean hiltzeko pakean egon behar da. Eta orduan pakean nahi dut. Eta mindfulnessak pakea ematen dizu. Bai, ez du abisatzen, azkenean. Heriotzak ez, hemendik atera da, tak. Bai, edo hementxe bertan. Edo hementxe bertan. Bueno, filosofia ona ez, horretan datza azkenean ez, bakean egotea momentu honetan eta ez? Bakean, berez momentuan bizitzea, eta horrek dauzken implikazioak bestiala dira. Zer momentuan bizi baldin naiz, nerekin bat nator, nerekin bat nago, ez dauket buruan eta gorputza hemen ez nago bueltakak edo atzo edo preokupatuta ez, ni momentuan nago hemen, zertaz preokupatu behar nahi, ondo hitzeiten, bale. Hemen digateatzen, zertaz pasio batean ego, zertaz preokupatu behar nahiz, hanka bat eta beste aurreak uten. Osea, momentuan bizi baldin bazara, zurekin bat zaude. Daukegu arazo bat, larria. Eta gure burua egon daiteke geroaldian, lehenaldian, leku askotan egon daiteke burua. Eta ez diogu erakusten hemen egotearekin. Da la leche, eta horrek kriston arazoak ekartzen ditu, dakar. Eta gauza bera gertatzen zaigu gorputzarekin eta emozioekin. Sentimenduak, emozioak, burua eta gorputzaren nasketa bada ez olako. Eta, klaro, nola, ez gaude beraiekin, ez geha momentuan bizitzen daukegu edo aurreago, edo atzeago, eta sufritzen ditugu, eta ez diogu, plazaratzen ditugu, ateratzen, eta klaro, horrek kriston desinkroniak ekartzen ditu. Eta nola, bueno, minon bizi daiteke, bai, minon, klaro, aurreak, urteak, aurrea dijoen aina, klaro, jendea, bapatea, ostras, ez dakit zer daukadan pastillas, ez dakit eske, eta klaro, ez diogu kasorik egiten hemen bizitzearekin. Ez dakigu egoten, familiakin, lagunarekin, zure neska edo mutil lagunarekin, zer opari honena maiteminduta egotea, presentzian egotea. Osea, egotea momentu honetan zurekin. Eta ez mugikorrarekin, ez da? Ez mugikorrarekin, ez atzo zer esan genuen, ez bihar zer egingo dugun, baizik eta ez hemen bizitzen momentu hau, disfrutatzen momentu hau, hori ez dakigu egiten. Dirudin ez gauza simplea zan. Bueno, hortxe, bai. Eta orduan, aurten momentuz apuntatu den jendea berria da, errepikatzen du jendeak? 120 errepikatzen du. Eta bestela jende berria da, normalean berria da, bai. Batzutan gehiago errepikatzen du gutxio. Gero, beste bat da, astero etortzen dienak, horiek beti errepikatzen du eta beste gauza bada. Baina normalean jende berria da, bai. Eta batzutan galdetzen du zergaitik, eta nik uste dut, bai ikusi dauke zeren, klaro. Zeharrixa da, ez duzu zerrein behar, meditatzea eta ez zerrein behar. Xerin behar da, edo ibiltzen, baina zure gogoak eta zure egote hori, orainean egotea da, ez da zerrein behar. Baina kostatzen du. Arrexago da telebista gartzea. Orduan, hortxe badago, ez dakit nola, hortxe badago zerbait, nola hartuta jendeari, berak jendeak kurso bat egiten direan konturatzen da ze onuragarriak ditun, ze onurak ditun, baina gero nola mantendu. Balin baduk eguitu, telebista, egunkaria edo, kalean ez dakit zer, eroskera egitxan edo, eskakeoz. Ez egoteko hemen orainean eskakeoz dena.
Eta leku ezberdinetan gainera emango dituzu... Bai, normalean egiten dut eta aurten beste leku bat gainera. 2 lekutan ematen itun beti Larrosaldian eta Arrotxapean, eta aurten ere Ensantzen emango dut. Osea, 3 lekuetan. Eta gainera jendeak ezin balin baduzu zure taldean zauden egun hortan jun, beste talde batea jun zaitezke. Osea, mugitzen dira, mugitu daiteke. Gauza bera txandaka daudenean egin dezakete aste bat goizean, aste bat arratsaldean, eta hola dauke planteatuta, jendeak 10-10 sesio dira. Orduan, pena bada bat galtzea edo, eta zuke ukitzea bakarrik lekundan, ezin dut, galtzen duzu, daukezu aukera beste lekuetara joteko. Jarraipena duelako, aurreko klasea, sesioak batea doaz, dena batera doa. 8, nik astena izenean kurso bat, esaten dut kurso bat, berez nago 3 kurso. Edo 4 kurso ematen, eta denak batera doaz. Eta jendea moitu daiteke ordutegien arabera eta lekuen arabera. Eta nola prestatzen dituzu, egokitzen zara taldearen beharrei edo ezagit? Bueno, esan dezakegu 2, eske talde gehiago ematen ditute, zeren batzutan, segun nun fokalizatzen duzu, hezkuntzan balin bazaude, enfokatzen duzu hezkuntzaruntz, ez? Adibidez dauket, ia zemanuen 3 talde eta aurten ere jarraituko dut Atarrabiko udaletxeak montatuta emakumeentzat. Bakarrik emakume. Bai, aipatu duzu noiz bai. Eta, zure moldaketak egiten dituzu, ze jendearen arabera dukezu. Gero, hori alde batetik, gero normaleko kursoak montatzen ditudenak, iristen balin bada jende batzuk badutela tendentzia bat, topatzen duzu batzutan, igual talde batean, 10-tik, 8-6, ansietate punto bat dutela, edo estresatuta daudela, ez? Eta orduan ikusten duzu, estresa dago hemen gehien bat, bideratzen duzu pixka bat hortikan, ez? Mindfulnessen berez alde batetik ikasi behar dira teknika batzuk, eta teknika horiek orokorrak dira guztientzat, ez? Eta gero beste alde batetik, jende hori bere arazoa duen enean, entzuten duena eduki behar du ikusirik bere arazoarekin. Orduan, normalean arazo ezberdinak ikutzen dituzu, baina ikusten balin baduzu taldea leku batetik doala, edo gehiengoa, eta gero ere feedback beti dago, beti hitz egiten da momentutan, zer moduz, lanak ez, eta orduan jendek ateratzen du, ez. Eta ateratzen du, esaten du, gertatzen zaiona, edo ez, edo nola dijon bere lana, edo delakoa ez. Eta kasu horietan, zuk hor feedback horretan, erantzunak ematen dituzu pertsonaren arabera, berak ematen dizuen energia eta berak bere arazoa dakarren arabera ez. Eta oraindik apuntatzeko aukera dago. Bai, oraindik apuntatzeko aukera, eta gaina 2 aste. Zeren berez astena ez horrengo astean astelena eta osteguna, baina taldeak ere astelena eta horrengo astelenean ere hasten dira, osea, hemendik 15 egunea, osea, badago, epea badago. Eta nola gauzatu daiteke izen emate hori? Edo telefonoz deitu niri, hau da 636, 888, 999, 188. Eta edo bestela mindfulness.eus. Mindfulness.eus. Eta hor informazioa topatuko duzu. Eta aipatu dituzun teknika orokor horien barne daude orain eskainiko dituzuenak, ez? Bai, orain eskainiko ditu batzuk, gaina 3 ekarri ditut eta arnasarekin bakarrik. Osongi, horrekin utziko zaituztegu. Kaixo, arratsaldeon, hementxe gaude mindfulnesserekin, gure ariketatxo batzuk, plazaratzen. Eta egingo dugu serie bat arnasarekin lantzeko. Hitz egin dugu arnasataz, beste batzutan. Baina egingo dugu espreski 3 ariketa arnasarekin, eta lehenengoa eta sinpleena. Hau da, samadhi lantzeko. Samadhi da paliko hitz bat, hor ekialdeko hitz bat, samadhi da konzentrazion, konzentratu. Eta orduan, zer egiten dugu arnasarekin, guk ikasi ezitu egin behar dugu gure burua, arnasarekin egoteko. Hau da, ematen du zaila dela, arnasarekin nago, edo pentsamenduekin nago, edo beste leku batean nago. Baina ezitzen balin badugu pixkanaka batek egon daiteke gauza bizitzen, gauzak egiten, eta beti
kontzientzia punto bat arnasarekin. Beti tak, badakizu non dagoen hartzen ari naiz, botatzen ari naiz, hartzen ari naiz. Eta batek esango luke eta hau zertarako balio du. Honek alde batetik gure konzentrazioa handitzen du. Eta beste alde batetik ez diogu uzten buruari, nahi duen lekura jotea, orduak ez dakigu nun bizi garen ez. Baizik eta, hemen nago, konturatzeko, nola nagoen, nola dago nire gorputza, ez alde egiteko errealitateatik. Orduan, arnasketa objektu hona da. Zeren eta beti dago hemen dago. Eta zer da gauza simplena egiten dugun arnasarekin? Gauza simplena adibidez da zenbatu. Nik hartzen dut gora eta zenbatzen dut 3, edo 4, zenbatzen ditudanak. Botatzen dut eta zenbatu egiten dut. Eta horrela, ez du esan nahi meditazioa dela zenbatzea, baina honekin ja hasten gea kontzientzia batean eta gainera burua daukagu okupatuta zenbatzen. Eta orduan da erabat hasteko arnasarekin egote. Gero denborarekin, ez dugu zenbatzen, baizik edo arnasarekin gaude, baina hasiera batean nola burua joango zaigu minutu bat edo bitan beste leku batea, zenbatzen balin badugu burua okupatzen dugu eta dugu arnasarekin dago. Eta hau egin dezakegu edo zein momentuan, edo esnatzerakoan adibidez, edo lokartzerakoan, edo zein momentuan pausatxo bat geldiune bat egiten duzu, eta arnasa pixka bat hartuko dute, eta ez da ere asko hartu behar, ez da ere gutxi hartu behar, berdin da. Egin berdana da, era natural batean, arnasarekin egon, bat egin, arnasa lagun egin. Eta era polit batean hasi daiteke horrela, mindfulness pixka bat lantzen, inor konturatu gabea, egun gaiteke jendearekin tadien, eta guk arnasarekin zenbatzen. Bueno, honegin, gerarte...